Kaixo, guzioi, Gorka Palazio irakaslea naiz, eta gaurko klasean, ikasgaiaz aparte, lehenengo eta behin komentatu behar dizuet, dagoeneko Telegramen dauden gauza guziak, plataforma seguru horretan dauden gauza guziak, egelan ere dituzuela. Gogoratu nahi dizuet, gida ofizialean agertu zen bezala, unibertsitatean irakasleok argitaratutako gida ofizialean agertu zen bezala, bai Telegram, bai egela edozein, eta baita ere, nola ez, Googleen Workspace, edozein plataforma erabil daitekela. Hori argi eta garbi geratu behar da lehenengo momentutik. Baina, esan bezala, aste honetan guztiok egongo zarete beste plataforma honetan, egelan, hain zuzen ere, Moodleen, software librean Moodle deitzen diogu honi, eta holan izan beharko litzateke. Bueno, ondo. Hemen daukazue, hain zuzen, nire Linux Minten, hemen dituzue gauza guziak, lehenengo gaia, eta hasieran berrien foroa agertzen da. Foroan bi gauza ditugu dagoeneko. Alde batetik webguneko postak bidaltzeko aukerak, eta bestetik adimen artifiziala kazetaritza sozial eta parte hartzailean. Hau esaten dizuet batez ere, hitzaldi bat egongo delako, laster, adimen artifizialaren inguruan, Sven Tarp, Danimarkako irakaslea, katedraduna eta aditua, segurazki Europan adimen artifizialaz gehien dakitenetako bat, dudarik ez, eta etorriko da gaztelaniaz hitzaldia ematera. Hor daukazu informazioa eta foro batean zergatik dagoen, gero zuen komentarioak ikusi nahi ditu dalako, esan nahi dut, benetan ikusteko probetxua atera diozuen hitzaldiari, ezta? Baina, hori esan bezala azaroaren amaieran izango denez, denbora dago horretarako. Orain, 10. gaiari helduko diogu, eta 10. gai horretan, CMS-ak kazetaritza sozialean. Izenburu hori ipini diot. CMS-a badakizu ezer den, Content Management System, hau da, edukiak kudeatzeko sistemak dira. Kazetaritza sozialean hasieran egia esan, arrakasta handirik ez zuten eduki, zergatik garestiak zirelako CMS-ak, eta normalean enpresetan erabiltzen zirelako, ezta? Gure unibertsitatean ere bai, guk diru asko gastatu genuen garai batean, eta azkenean ez erabiltzeko eduki genuen CMS ospetsu bat, Alemaniakoa, zeudenean, hain zuzen, software librean, beste CMS batzuk, askoz ahaltsuagoak, askoz potentiagoak, eta azkenean, esan bezala, CMS ura albo batera utzi behar izan zen. Batzuek agian pentsa dezakete blogak eta CMS-ak gauza bera dela, hau da, agian historia ikusi ez dutelako, nahiz eta azkeneko urteetan argi eta garbi joan diren zelanbait bat egiten. Beraz, edukiak kudeatzeko sistemak eta blogak desberdinak diren arren, haman komunean badituzte ukan ezaugarri batzuk. Laster ikusiko dugun bezala. Autore batzuek blogak CMS sistemen barruan sartzen dituzte, blogetan ere edukiak kudeatzen direlako. Hala ere beti egon da aldea, blog eta CMS-en artean.
Azkeneko hauek garestiak eta enpresenak baitziren, blogak ostera, merkeak eta edonoren edonok erabiltzeko modukoak zirelako, ez da, hau da, batzuk gainera software libretik sortuak ziren eta orduan berehala zabaldu ziren askoz gehiago blog sistemak CMS-ak baino. Orain definizioa eta ezaugarriak ikus dezagun hori lehenbiziko puntuan alegia. Bueno, CMS laburtzapenak inglesez badakizue, esan dugun bezala Content Management System du esanaia, hau da, nolabait gure sarrerak, gure postak, gure bideoak, gure blog batean egiten dugun bezala, gure gauzak argitaratzeko sistema da edo plataforma. Software mota hau web aplikazioa izaten da askotan, webguneak eta bertan argitaratuko diren edukiak kudeatzeko balio duena. Nola nahi den ere, sistema batzuek software bereziak behar izaten dituzte artikuluak sortu eta aldatu ahal izateko. Gaur egun, sistema asko daude CMS edo EKS-en arlo honetan, bai kode irekikoak, bai software jabedunaren esparrukoak direnak ere. Ondoko irudian, hain zuzen, jarri dizuet, hementxe bertan daukazue, Plone CMS, esate baterako. Plone CMS, nahiko ahaltsua, oso potentea da, eta gainera gobernu batzuek erabiltzen dute. Administrazioan hain zuzen ere, gogoratzen ari naiz eta Brasil da horietariko bat. Plone oso ondo ezagutzen dut, ze garai batean webguneak sortzen zirenean, eskariak izan genituen Plone erabiltzeko. Eta batez ere oso erraza zelako, hain zuzen, gero ipintzeko edukiak. Baina bazeukan problema bat. Eta problema hori zen, hain zuzen, zerbitzarien karga. Hau da, ahaltsua zen plataforma, baina oso zerbitzari onak eta asko eduki behar ziren, hain zuzen, sistema arin edo azkar ibiltzeko. Plone Zoperekin egindakoa da, eta Zope da beste hizkuntza bat, hain zuzen, horrelako CMS-ak egin ahal izateko. Plone da, segurazki, Zopetik ataratako, komunitate horretatik ataratako CMS-a altsuena, baina badira beste batzuk. Bueno, hor jarri dizuet Wikipediak CMS sistemak definitzeko orduan zer dioen. Hau da, edukiak kudeatzeko sistema, terminoaren definizioa, marketingeko logikaren ikuspuntutik oso interesgarria da. Izan ere, kudeaketaren arduraduna sistema bera izatea, eta ez gizakia, iradokitzen du. Definizio egokiagoa edukien kudeaketarako sistema euskarria izango litzateke. Azken finean, komunikazio estrategiak baitira edukien kudeaketa modu egokian egiten dutenak. Sistema informatikoek gehienez sarean publikatzeko tresnak eskaintzen dituzte eta edukien kudeaketari dagokionez erabakiak hartzeko euskarri zerbitzua eskaini. Beste alde, EKS edo CMS definizio akronimoa orokorrean publikazio sistemak aipatzeko erabiltzen da. Are gehiago, bezeroek euskarriaren funtzionalidadeak gutxiesten dituzte, publikazio denboraren optimizaziorako funtzionalidadeak kontutan hartzen bai dituzte. Enpresentzat, gaitasun hau arriskutsua da. Horrelako sistema baten erosketan dirua inbertitu ondoren, publikatutako eta erabilgarri dauden edukien antolaketa argi bat izan gabe jarraitzen baitute. Edukien kudeaketan espezializatutako kontsultore baten iritzia baliagarria izan daiteke kasu hauetan.
enpresak alferrikako gastuak saihestu eta komunikazioa zuzenagoa izatea lor dezake. Gainera, merkatuan 1000 EKS daudenez, 100 EKS daudenez, komertzialak eta open source konsultore batek sistema hoberenaren implementazioan lagun dezake. Hori da, hain zuzen, hitzez hitz Wikipedian agertzen dena, hor jarri dizuedan. Bueno, definizioa ikusi eta gero, ikus dezagun, edo gatozen ikustera nola abiarazten diren CMS-ak. Horretarako Wikipedian agertzen dena aintzat hartuko dugu. Eta esan dezagun, maiz edukiak kudeatzeko sistema, gure web horria dugun zerbitzarian kokaturik egon ohi da. Hau da, normalean zerbitzari bat kontratatzen da horretarako. Gure kazetaritza soziala egin ahal izateko CMS baten bidez. EKS edo CMS baten kudeaketa maila desberdinetan egin daiteke. Erabiltzailearen araberakoa da hori. Adibidez, administratzaile, idazle edo argitalpen teknikaria izan zaitezke. Hau da, rolak daude. Edukiak desberdin erabili ahal izango dira ditugun baimenen arabera. Rol batzuek gauza batzuk egingo dituzte eta beste batzuek agian ezin dituzte egin langintza horiek. EKS edo CMS-erako sarrera normalean interneteko nabigatzaile baten bidez izanen da. Naiz eta batzutan FTP bidez ere edukiak igo beharko ditugun, hala nola bideoak eta argazkiak. Dena dela badakizue FTP ja gutxiago erabiltzen dela, sistema hori artxiboak igotzeko gure CMS-etara. Orain zuzenean egiten da beste onlineko aplikazioak erabiliz. Edukiaren sortzaileek sortutako edo sortuko dituzte sistema osatuko duten dokumentuak. Argitalpen teknikariek dokumentu hauek aipatu, onartu edo baztertuko dituzte. Editoren burua gure web horrian eduki hori argitaratzeaz arduratuko da. Kasu askotan 3 rolak pertsona berak bete ditzake. Edukiak kudeatzeko sistemak laguntzak eskaintzen dizkigu aipaturiko ekintzak gauzatzeko. Dena interfaz grafiko batean botoien bidez kontrolatuko da jakina denez, honen erabilera erraztu ahal izateko. Blogger, WordPress edo horrelako sistema bat erabiltzen baduzue, gogora dezagu WordPress ez dela bakarrik blogaz gain CMS altxua ere baita. Segurazki hor erabiltzen baduzue, konturatuko zarete zenolako rolak egon daitezke. Edukien sortzea. Eta hemen esan dezagun CMS sistema batek albidetzen duela web orrialdei buruzko ezagutza teknikorik ez duten sortzaileak edukiaz arduratzea. Nahiko errezak izaten dira normalean eta horregatik jendeak maite ditu. Dituen erremintei esker lortzen da hori. Orokorrean, what you see is what you get. Ikusten duzuna, jasotzen duzuna da, alegia. Inglesez holan laburkin edo akronimo horrekin ezagutzen dira sistema errazak. Eta mota horretako testu editori bat izaten du normalean barnean CMS-ak. Idazten ari denenino, emaitza zein izango den ikustea posibilitatea ematen duelarik. Webgunearen beraren sortzerako CMS sistemek egitura orrialdeen formatua itxura definitzeko erremintak dakartza. Sistema modular batez gain, jatorriz posible ziren funtzioak gehitu ahal izateko. Batzuk
CMS ahaltsuak modularrak dira, beraz, zuk zenbat gura sartu aldituzu gauzak egin ahal izateko. Beraz, edukien sortzea da lehenbiziko helburua nolabait. Baina gero, beste alde batetik, CMS batean daukagu edukien kudeaketa. Sortutako dokumentuak datu base zentral batean gordetzen dira. Webgunearen beste datu batzuk gordetzen diren datu base berean. Esate baterako, dokumentuei dagozkien datuak egilea, argitalpen data, iraungitze data, erabiltzaileen datu eta aukeraketak webgunearen egitura eta bar. Webgunearen egitura orokorrean, webgunearen ikuspuntu orokor bat erakusten duen erreminta batekin konfiguratzen da. Honen arabera, talde bakoitzari atal desberdinak egokitzen zaizkio, arduradun, editore, sortzaile eta erabiltzailekin, baimen desberdinak emanez. Beraz, normalean, jakina denez, talde bat egoten da atzean, CMS baten atzean. Zenbait webgunetan pertsona bakar batek betetzen ditu funtzio guztiak. Eta hori normala izaten da blogen kasuan. Hainbeste gauza ez daudelako. Blogak simpleagoak direlako. Pentsatuta daude normalean pertsona bakar batek erabiltzeko. Gero beste alde batetik daukagu argitarpena. Argitarapena edo argitalpena onarturiko orrialde bat automatikoki argitaratzen da, argitaratze data heldutakoan. Eta gorde egiten da, aurrerago behar izan ezkero erabili ahal izateko. Sortzerakoan behar diren patroiak ezartzen dira, bai orrialde osorako edo argitaratuko den atalerako. Modu honetan webgunea koherentea izango da orrialde guztietan. Edukien eta formaren arteko ezberdintze honek webgunearen itxura aldatzea posible egiten du. Jada sortutako dokumentuen gain aldaketarik eragin gabe, jakina. Modu honetan egileek ez dute arduratu behar orrialdeen azken itxuraz. Beraz, argitalpenean argi eta garbi eduki behar ditugu bi gauza. Gauza bat da frontena, ikusten dena, eta bestea backena. Argitalpena zuzenean dago erlazionatuta frontenarekin. Eta backena, back-end inglesez, hori da hain zuzen editatzeko sistema. Non konfigurazioa dagoen, non artikuluak agertzen diren, argazkiak eta milaka gauza. Horregatik, klasean komentatu bezala, gure gaiak sartzeko blogger.comen sartu behar. Eta gero ikusteko fronten batean, hau da URL batean. Domeinua baldin badago, domeinu horretan. Argitalpena eta gero aurkezpena. CMS batek automatikoki kudea dezake webgune baten irisgarritasuna. Irisgarritasuna da nolabait, hau da, badaira pertsona batzuk itxuak direnak eta problemak dituztenak, eta orduan legeak komentatzen du, esaten du, kontutan hartu behar ditugula horrelako pertsonak, eta hori dela eta hain zuzen, motako arauen arabera sortu ziren, mundu mailan, hau da World Wide Web, eta horrek sartzen ditu nolabait arauak. Eta erabiltzaile bakoitzaren aukeren arabera konfiguratzen da, hain zuzen, hori kontutan hartuta. Plataforma desberdinen nabigatzaile ezberdinekin konpatibilitatea ere errazten du. Eta gogora dezagun, hainbat sistema eragile daudela, Windows, Linux, Mac eta bar. BSD ere bai, jakina, hori falta izan zaite aipatzea. Eta beste alde batetik hizkuntza ere importantea da, eta orduan badira CMS-ak edukiak aurkezteko momentuan
hori kontutan hartzen dutenak eta plugin baten bidez hizkuntza desberdinetan egon daitezke edukiak. Baina, esan bezala, horretarako pluginak erabiltzen dira edo itzultzaileak nolabait, ezta? Navegazioaz ere arduratzen da, webgunearen hierarkia errespetatzen duen esteka menuak automatikoki sortuz, moduloak ere kudeatzen ditu, hala nola berriak direnak, modulo horretan dauden gauzak, edukiak, publizitate moduloak, foru mezuen moduloak, ze foroak ere sor daitezke, barruan, zerean, CMS batean, informazio automatikoki eguneratuz sortzailek adierazitako patroien arabera. Eta hemen jarri dizuet Joomla izeneko CMS-a. Joomla aukeratu dut, zeren eta nahiko ahaltsua da, Drupalen lehengusua da, nolabait esateko, esan nahi dute Drupal eta Joomla leku beretik datoz, eta bizitza asko komplikatu nahi ez duten entzat oso interesgarria, eta gainera software librekoa, gainera liburuak ere badira Joomla ikasteko, eta horrexegatik interesgarria da. Bigarren puntuan, aipatu behar ditugu CMS motak. Hau, garrantzitsua da. CMS-ak edo EKS-ak, euskeraz. Hau da, edukiak kudeatzeko sistemak. Sistemak asko dira, kudeatzen uzten diguten lekuaren arabera, multzoka ipin ditzakegu. Hona hemen adibide batzuk, eta hor dituzu orokorrak, esate baterako, behar zehatzetarako aplikazioak lantzeko soluzioa ematen dutenak. Hala nola, blog, e-commerce edo portal sorkuntzarako balio dutenak, esate baterako hor jarri dizuet Joomla, Zope, OpenCMS, Typo, Iru, Apache Lenia, hoiek dira hain zuzen, eredu orokorreko EKS-ak edo sistemak, plataformak nolabait. Gero foroak, eztabaidarako tokiak baldin badira, eztabaida jarraian egiten da. Norbaitek bere iritzia eman eta beste edonok erantzun diezaioke. Gaika zerrendatuak egoten dira eztabaidak, foroak sortzeko erremintak izanik. Eta erreminta atxerik gabe, horre errakuntza egonda. Adibide batzuk, segurazki importantena eta hor lotura jarri dizuet, PHP-BB, eta gero beste bat, MyBB, hobeto esan da. Gero blogak, hau importantea da, kazetaritza parte hartzailean, kazetaritza sozialean, eta hemen berri edo artikuluen publikaziorako erabiltzen dira. Denboran ordenatuak daude, lekua dago eztabaidarako eta jendeak bere iritzia emateko. Eta hemen adibiderik ospetsuena eta segurazki zabalduena da WordPress. Gogora dezagun WordPress, hemen gure unibertsitatean itzuli genuela, egia esan, nik itzuli nuen, ikaslekin batera, baina gero zerotik itzuli behar izan nuen lehenengo bertsoa edo bigarren bertsoa, ez dut gogoratzen. Orduan, aportazioa jarri nuen software libreko CMS-a delako. Gero wikiak, wikiak, artikuluz osatutako web horria da, dakizuen bezala, edonok parte har dezake informazioa gehituz edo artikulua eraldatuz. Agian ez zaizu gustatzen gauza bat, eta aldatu egin nahi duzu, eta editatzea oso erraza delako. Honen bidez, informazioak evoluzioa jasaten du, gero eta osatuago bihurtuz. Eztabaidarako lekua dago beraz, Wikipedian, eta orain Grokipedian, hau da, Grok adimen artifizialaren bidez,
isa sareak ere sortu du Wikipediari lehia egingo dion sistema. Erne ibiliko gara, nik ja ikusi dut zenbait artikulu horren inguruan, eta badirudi Wikipediak izango duela adimen artifizialarekin egindako beste lehiakide potente bat. Gainera Grok adimen artifizialeko zer horretan jende asko ari da parte hartzen eta diru asko kobratzen. Bueno, adibideak wikiei dagokienez. Zeintzu dira adibide horiek? MediaWiki, jakina, gogora dezagun Wikipedia MediaWiki horren bidez egindakoa delako, esaten dut. Hau da, importantea da konturatzea hor MediaWiki fundazio horretan hainbat gauza egiten dituztela, eta ez da bakarrik Wikipedia. Klasean ikusi dugun bezala egun batean. Gero beste batzuk dira TikiWiki, hau oso komplikatua da zuentzat, esan, baina asko jakin izan ezkero kodiari dagokionez, jakina, oso ahaltsua da. TikiWiki gune askorik ez dago batez ere horregatik, hau da, ez delako erraza, ez da MediaWiki bezalako plataforma bat edo sistema bat. Eta hirugarrena niri oso gustatzen zaidana TiddlyWiki. TiddlyWiki Bretainia Handian sortu zen, nik uste dut oso aplikazio interesgarria dela, ze ez da wikia bakarrik, eta bloga, wikia, Ajax erabiltzen du, asinkronoa da, oso importantea, eta agendak egiteko edo kazetarientzat oso erabilgarria izan daiteke baita ikasleentzat ere. Eta kazetaritza parte hartzailean edo kazetaritza sozialean nik esango nuke komeni dela kazetari orok erabiltzea TiddlyWiki. E-commerce, hau da, merkataritza elektronikoa egiteko, sare bidezko merkataritzarako webguneak sortzeko ere, batzutan, bilatzen dira aplikazioak. Eta hor askok aipatzen dute portalaren funtzioa, ezta? Funtzio desberdinez, osoturiko webgunera sarrera eskaintzen du, hainbat zerbitzu eta baliabideren atzipenerako sarrera puntua da, talde edo elkarte baten beharrei aurre egiteko erabili ohi dira, hauen informaziora sarrera bidea izanik. Eta hor adibide batzuk ipini dizkizuet, esate baterako Zencard, niri oso gustatzen zaidana, Magento ere oso potentea da, lehenbiziko biak oso ahaltsuak dira, gero OpenCart, gero, hor agertzen den laugarrena, WooCommerce, hau ere oso zabaldua da, ze plugin bezala, WordPress barruan ikusi aldugu, egin nahi badugu olako portal bat, atari bat, gauza askorekin, eta batez ere, hau da, gauzak saltzeko edo, merkataritzarako alegia, ezta? Eta gero beste bat aipatu dut, LiveRay, Ajaxez egindakoa, eta LiveRay non ikusi aldugun, unibertsitatean, Euskal Herriko Unibertsitatean erabiltzen da, hain zuzen. Ez da horren harina, hau da PH-rekin ez doa, baina oso ahaltsua da, jakina, eta onak diren zerbitzariak ere behar ditu. Gero beste gauza bat izan daiteke galeria, hau da, kazetari sozialak eska dezake galeria bat, esate baterako, bere herrian ateratzen dituen argazkiak sartzeko. Ez berak bakarrik, baizik eta izan daiteke erabiltzaile bat, edo berri emaile edonok, irudiz edo audio artxiboz osaturiko web horria sortu eta kudeatzea, hori da helburua, ezta? Hau da,
batzutan audioa ere izan daiteke, galeriak audioarekin ere ikusten dira, eta beraz horregatik jarri dut hor, ahotsak izan daitezke, ahots bildumak, irudi bildumak, eta honetan segurazki erregia da Gallery, Gallery aplikazioa, Linuxekin doana, eta edonok ipin dezake, hain zuzen, argazkiak sartzeko. Hau interesgarria izango litzateke kazetaritza sozialean esate baterako, herrixka batean, herritarrek hain zuzen argitaratzeko, eta holan ikusteko denboraren joanean, zenolako aldaketak egon diren herri batean, ezta? Garai batean Flickrren zegoen funtzionalitate hori, ezta? Jende mordo batek argitaratzen zuen Flickrren, baina gero etorri ziren beste aplikazio batzuk, eta Instagram, eta beste batzuk, eta orduan gaur egun penagarria da hori ikustea, herri askotan ez dutela erabiltzen Gallery bezalako aplikazio bat hain zuzen, herritarrei emateko horrelako aukera. Gero beste arlo bat, kazetaritza sozialarekin ere, zer ikusia daukana, izango litzateke urrutiko ikaskuntza, e-learninga, eta kazetariek ere parte har dezakete horretan, ezta? Eta askotan egiten dute, ezagutzak irakasteko, behar duzu leku bat, erabiltzaileak aldi berean bi rol izan alditu, irakasle eta ikaslearenak hain zuzen ere, irakasle batek bere ikasgaiko materialak sarean jarriko ditu, aldi berean ikasleak bere lanak argitaratu ahalko ditu irakasleak zuzendu ditzan. Eta hemen adibide bat bezala jarri dugu Moodle. Kasu honetan Euskal Herriko Unibertsitatean egela izena ipini diote. Moodle Martin Dugaimaz australiarrak sortutako aplikazioa da. Martinek berak behinola esan zuen aplikazio berak lan asko eta asko egin zuela aplikazioa altxua egiteko, potentea egiteko, baina mugak ere bazituela, eta horrexegatik gero pedagogian beste plataforma batzuk ere hartu ziren. Hala eta guztiz, unibertsitate askotan ikusten da Moodle. Beste alde batetik argitaratze digitalak, plataforma berezi batzuen bidez, egunkari edo aldizkarietako edukiak argitaratzeko balio du. Prints da adibide bat, hemen imaginatu, aldizkari oso bat, eta PDF formatuan, EPUB-en, edo beste formatu batean, ipini alduzu, eta zure kazetaritza sozialeko webgune horretan, ezta? Eta kazetaritza soziala gauzatzeko, hor jarri dizuet Drupal, hain zuzen, Drupalek ere badauka horrelako funtzionalitate bat, egia esan oso potentea da, funtzionalitate eta modulu asko eta asko ditu. Esango dizuet, Estatu Batuetako gobernuak Drupal erabiltzen duela hainbat administraziotan, eta software librea da, jakina, lehen esan dizuetan bezala, Joomlaarekin erlazionatuta dago, Joomla eta Drupal. Orain, Drupal zailagoa da. Bukatzeko, esan dezagun CMS sistemek honako gauzak eskaini ohi dituztela. Eta hornik 8 ipini ditut, horrekin geratzeko. Lehenbizikoa, SEO-friendly URL edo helbideak. Hau da, URL-ak izan behar dira errazak gogoratzeko. Ze URL-a da domeinua edo goian ipintzen dugun, nabigatzaile baten gainean, goiko partean ipintzen dugun URL-a, azken finean da zenbaki bat, baina domeinu sistema asmatu zen hain zuzen URL-ak gogoratu ahal izateko, errazagoa izateko. Horrexegatik, izan behar dira, eta hau izan zen gainera problema bat hasierako CMS-etan zegoena.
oso CMS gutxik erabiltzen zuten hau da, helbideak ez ziren SEO friendly edo irisgarriak, iristeko errazak edo gogoratzeko errazak. Gero, bigarrena, onlineko laguntza edo sisteman txertatua. Hau da, laguntza sistema hori nola dagoen txertatua, hori importantia da, ze gero horrela kazetariak errazago ipinditzake edukiak. Hirugarrena, modularitatea eta estensibilitatea, edo zabalkundea. Laugarrena, erabiltzaileentzako eta taldeentzako funtzionalitatea. Hau da, talde bat izan daiteke oso handia eta beraz CMS hobe baten bila ibil daitezke horrelako pertsonak, ezta? Bueno, horrelakoak ere badira. Drupal bezala, esate baterako. Bosgarrena, txantilloi desberdinak baliatzeko aukera eskaini. Txantilloiak dira fronten horretan ikusten ditugunak. Hau da, sartzen garenean nabigatzailean webgune bat ipintzen dugunean URL-a alegia. Hor, fronten hori da, hain zuzen, txantilloi bat, segurazki guk egin ez duguna, diseinugile batek egindakoa, eta guri gustatzen bazaigu, hartzen dugu hori edo beste bat. Hau da, gauza bat da edukia eta beste bat diseinua. Eta CMS guztietan hori nahiko argi ikusten da diferentzia hori. CMS-a ospetsua izan zen hasieran batez ere horregatik. Hala eta guztiz, ez dugu ikusi WordPressen dauden diseinuak, WordPressen askoz gehiago dira, politagoak eta baina esan bezala beste CMS batzuetan, Joomla, Drupalen eta barretan topatu aldituzue hain zuzen ThemeForest.neten edo Envato Market izeneko webgunean klasean batzutan komentatu dugun bezala. Seigarrena, instalatzeko eta berriztatzeko sistema automatizatuak behar dira, gauzak arinago egiteko. Zazpigarrena, logak, hau da gure atzmarkak, logak auditatzeko aukera eskaini, ikusteko bakoitzak, kazetari bakoitzak zer egin duen webgune horretan. Eta 8. Irisgarritasun edo usabilitatea neurtzeko eta onartzeko framework edo estandarrarekin bat egitea. Eta lehen aipatu dugun Y izeneko hori errespetatzea, hor agertzen diren gauzak eta bar. Bukatzeko gogora dezagun Envato ThemeForest webgune horretan, txantilloi merkatu handi bat ikusiko duzuela, ehundaka diseinugilek eginiko tema edo txantilloi pilo bat horra aurkezten dira eta CMS desberdinetan erabil daitezke. Bide batez, esan dezagun ThemeForest gunean CMS desberdinen arrakasta neurtu aldela bakoitzak duen garatzaile kopuruari erreparatuz. Ariketa hori egin daiteke eta hor ikusten da argi eta garbi nola WordPressek kristolako arrakasta daukala eta garrantzitsuena dela, ez da, nola baita esateko. Gero, Joomla templates eta temak, hor jarri dizuet pantaiakada bat, ikus dezazuen Envato Market zelakoa den, eta ez bakarrik diseinuak WordPresserako, hor topatu aldituzue, argazkiak, bideoak, irudez egindako irudiak, hainbat eta hainbat eduki. Ziur sartzen zaretenean, denbora mordo bat emango duzuela hain zuzen, gauza politak daudelako, oso interesgarriak gero zuen kazetaritza sozialeko zuen webgunetan edo zuen sare sozialetan sartu ahal izateko.
Doaneko gauzak ere badira, doaneko edukiak eta fitxategiak, baina gehienak izaten dira ordaintzeko edukiak. Eta erreferentzia horiekin hemen amaituko dugu gai hau da CMS-en edo edukien kudeak eta sistemak, plataformak, hobeto esan da, eta laburtzeko esan dezagun plataformak izan daitezkela kode irekikoak eta izan daitezkela kode itxikoak. Azken bolada honetan, azken urteetan, ikusi da WordPressek oso garapen handia eduki duela, oso ahaltsua delako, eta gogoratu WordPress sartu alduzuela zuen zerbitzari propioan, etxean, nik eduki nuen bezala, edo bestela eduki alduzuen WordPress komunitateak ipinitako WordPress.com horretan, ezta? Ze WordPressek ditu bi gune, WordPress.org eta WordPress.com. Nire aholkua horixe da, WordPress da garrantzitsuena, eta funtzionalitate asko dituelako eta plugin pilo bat, hain zuzen, edo zer egin alizateko plataforma honekin. Mike Littleek eta Matt Mullenbergek sortu zuten, nik itzuli nuenean garai hartan mezuak elkarri bidaltzen genizkion, hain zuzen, zabaltzeko plataforma bezala eta zera, eta azkenean finkatu egin zen eta arrakasta handia lortu. Eskerrik asko entzuteagatik eta beste bat arte ez adiorik.